Lege arrazoiak ere badare, baina batik bat arrazoi pertsonalak izango genituzke. Lege aldetik ze ezberdintasun dago ezkontzen garen edo ez, badira ezberdintasun, batez ezberdintasunak ez dute egon edo ez, egitatezko bikotea egin edo ez. Batez ere ezberdintasun ekonomikoak, baina adibidez, seme-alabaekiko esaten badugu, ez, eske seme-alabak izan nahi ditugu eta hauek bereziki behar bezala babestuak egoteko hobe dugu ezkontzea. Hoi ez da egia, hoi mito bat da, hoi da aspaldi, bueno, dela hamarkada batzuk zegoen egoera non seme-alaba batek eskubide ezberdinak zituen segun bere gurasoen egoera zibila zein dan, ezkonduta dauden edo ez. Baina hori aspaldi gainditu da, eta ume baten eskubidea bere aitarekiko edo bere amarekiko berdin-berdina da, aita eta ama ezkonduak egon, ezkondu gabe egon, egitatezko bikoteen erregistroan inskribatuta egon edo ez. Diferentzia zein da? Umeekiko diferentzia bakarra, bikote bat, bietako bat haurdun geratzen bada, ume hori jaiotzen denean, ama nor dan badakigu beti, amak erditzen duelako, baina aita nor dan ez dakigu. Ezkondua baldin banago, aurrez suposatzen da ume hori nirea dela, nire andrearekin ezkonduta nagoelako, baina ez baldin bagaude ezkonduta, nik erregistro zibilera joan behar dut esatera, aizu nik ume hau nirea bezala errekonozitzen dut. Bale? Orduan, errekonozimendu behar hori ez dago ezkonduta gaudenean bakarrik. Bestela beti, bai egitatezko bikote inskribatua izan, bai inskribatu gabeko egitatezko bikote izan, bai elkarrekin bizi ez diren bi pertsona, halako harreman sexual esporadiko baten ondorioz ume bat izaten dutenean. Hiru kasu horietan behar beharrezkoa da erregistro zibilera jotzea esatea, aizu, nik errekonozitzen dut ume hau nirea bezala. Hortikan aurrera, behin ume hori nirea dala errekonozitzen denean edo legez nirea bada ezkonduta gaudelako, ume horrek dauzkan eskubideak berdin berdinak dira, inolako desberdintasunik gabe bere gurasoekiko. Batez ere onura, bueno, alde batetikan esan duguna, umearen arrezagutza automatikoa, bale? Baina horren ondoren, batez ere dira onura ekonomikoak, batez ere. Ezkontzen garenean, erantza ekonomiko batetara meneratzen gera, erantza ekonomikoak zer esan nahi du? Nolabait arautu behar da, bi pertsona elkartzen direnean, zer gertatzen da euren ondasunekin, zer dira batenak, besteanak, bionak. Orduan ezkontzen garenean, hiru erantza ekonomiko nagusi daude, eta Euskal Herrian laugarren bat egongo litzateke, lehenengo izango litzateke ganantzialen edo irabazpidezko erantza ekonomikoa. Zer esan nahi du horrek? Ezkontzen garenetik irabazten dugun guztia biona dela. Eta berdin zait ni langabezian baldin banago eta nire ezkontidea lanean baldin badago eta berak soldata badu eta nik ez, berak jasotzen duen soldata ez da berea, biona da. Hori esan nahi du irabazpidezko erantza ekonomikoa. Ondarearen banatzearen erantza ekonomikoa bigarrena izango litzakena, justu kontrakoa da, ezkontzen gara, baina gure ondareak ez dira batzen. Hau da, nirea nirea da, zurea zurea da, elkarrekin bizi gera, baina gure ondareak ez dira batzen, gure ondasunak ez dira nahasten. Hirugarren erantza bat izango litzake, parte hartze eraintza, pixkat erdibideko erantza bat dana, igual azaltzea ez da asko erabiltzen eta komplikatuago izango litzake. Eta Euskadin daukagu eraintza berezi bat, irabazpidezko ganantziaren sozietatearen oso antzekoa, ñabardura batzuekin, baina hura aplikatzeko bereziki espreski esan behar dugu hori aplikatzen dugula. Orduan, orokorrean ezkontzen garenean, eraintza ekonomiko, aplikatzen zaigun eraintza ekonomikoa da ganantziarena, eta horrek oso ondorio garrantzitsuak ditu, batez ere bietako batek besteak baino diru sarrera baxuagoak baldin badauzka. Orduan, asko babesten dio ezkonduta egoteak. Onura fiskalak ere baditugu, zeren egin dezakegu deklarazio errenta aitorpena elkarrekin, eta hor daukagu desgrabazio bat, ez da oso arrazoi erromantikoa, baina hor dago. Eta bitxia da, baina jende asko elkarrekin daramana duela urte asko, inongo paperik egin gabe, nolabait esateko, askotan ezkontzea erabakitzen dute horrek lanean ematen diolako eskubidea 20 eguneko permisoa izateko. Hau da, ni ezkontzen naiz eta ezkonduta gero ohituraz. Bidaia egiten da eta bidaia hori egiteko legeak esaten du ezkontideek 20 eguneko permisoa izango dutela, permisoa soldata jasota noski, urteko oporretatik aparte, orduan batzen baditugu 20 egun horiek, gehi urteko oporrak, gehi agian enpresak zor didan, nolabaiteko bidai polita egin genezake. Eta badago jendea ezkondu egiten dena honengatik, ez da oso, hori, hau ere ez da oso arrazoi erromantikoa, baina behintzat onura fiskalena baino erromantikoa hau behintzat bai. Eta gero, beste bitxikeri batzuk, ez? Demagun zure bikoteak istripu bat izaten duela, eta ospitalean istripu larria, eta ospitalean esaten dute bakarrik sartu daitezke familikoak direnak. Zu ez baldin bazaude ezkonduta ez zea familikoa, eta hor hasi behar zea azalpenak ematen, bai, baina eske pertsona hau nire bikotea da, eta, ikusiko dugu uzten zaituzten edo ez zaituzten uzten. Halako bitxikeriak. Baina azkenean jendeak ezkontzeko erabakia hartzen denean ez ditu abantaila ekonomiko edo bitxi hauek bilatzen, normalean izaten da zerbait pertsonalagoa, ez? Baina egia da ondorio horiek kontutan hartu behar direla, zeren etorriko dira. Euskal Autonomia Erkidegoan lege propioa onartzen da, non egitatezko bikoteak ezagutzen dira legez, hau da, lehen legez kanpo existitzen zen fenomeno sozial bat zen, eta egiten duena legegilea, euskal legegilea da horri arrezagutza legala eman, egitatezko bikoteen legea onartzen du 2003an, eta asko berdintzen du egitatezko bikoteen eraintza eta ezkonduen eraintza. Espreski arrezagutzen da, Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, eskubide berdin-berdinak izango dituztela ezkondutako bikote batek eta egitatezko bikoteen erregistroan inskribatutako bikote batek. Honek kanpoan uzten ditu inskribatu gabeko egitatezko bikoteak. Hau da, gu bikote bat gera, baina erregistrora joten ez bagera, ez gara ezkontzen eta ez gara erregistrora joten, geratzen gera hala ere legetik kanpo. Honek eskubideak berdintzen zituen eta gainera aukerak zabaltzen zituen. Zeren adibidez, 2003an, Euskadin lege hau onartzen denean, sexu bereko bikoteak ezin ziren ezkondu. Gaur egun bai, baina garai hartan ez. Eta ez zuten legez, bikote hori ezagutzeko inolako aukerarik. Egitatezko bikoteen legeak baimentzen ditu eta erregistroan inskribatzeko aukera ematen die eta eskubide beretsuak ematen dizkie, bai, baita sexu bereko bikoteei. Hau da, oraindik ezin ziren ezkondu, kode zibilak ez zuelako ahalbidetzen, estatu mailan kode zibila delako aplikagarri, baina euskal legeak aukera ematen zien egitatezko bikote bezala inskribatzeko. Eta horretaz aparte, adibidez, adaidetasun mailaren arabera. Ezin dira ezkondu, alboko lerroko ahaideak, hirugarren gradura arte, hau da, ulertzeko moduan, osaba eta iloba ezin dira elkarrekin ezkondu. Lehengusu lehengusinek bai, baina osaba eta iloba ez, hirugarren mailako ahaidetasuna dutelako. Baina egitatezko bikoteen muga ez da hirugarren mailakoa, bigarren mailakoa. Horrek zer esan nahi du, osaba eta iloba bai ezkondu daizkela, eta debekua, dago, anai arreben artean. Barkatu, ezkondu esan dut eta esan nahi nuen egitatezko bikotea osatu. Egitatezko bikoteen kasuan, nola ez dagoen arautua, eraintza ekonomikoa hain zurrun, guk egin dezakegu, ezkontidentzako aurreikusiak dauden, lau eraintza ekonomiko horietako bati menderatu eta esan guk hau aplikatuko dugu gure bikotean, edo, adostu beste zerbait, asmatu, gure harreman ekonomikoak nola eramango ditugun. Beharduntza pentsioari begira, berdin-berdin, inongo ezberdintasunik gabe. Banantzearen kasuan, edukiz berdina da, baina prozedimendua pixkat ezberdina da, bale? Adibidez, seme-alabak baldin badauzkagu, eta banandu nahi dugu, bai egitatezko bikoteek, bai, ezkondutako bikoteek, banantzeko epaitegira joan behar dute. Egitatezko bikote, zera, ezkondutako bikoteek aukeratu beharko dute dibortzio prozedimendu bat edo separazio prozedimendu bat, eta egitatezko bikoteak nola ez dauden ezkonduak ezin dira ez dibortziatu ez banandu, orduan, jarraitu behar dute prozedimendu bat deitzen dana regulación de relaciones paternofiliales edo guraso eta seme-alabekiko harremanen, arauketa. Azken finean ze ezberdintasun dago prozedimendu hauen artean? Ia bat ere ez, oso prozedimendu antzekoak dira, hiruak,. Diferentzi txiki bat egon liteke, zeren egitatezko bikoteen kasuan badaude epaitegi batzuek non esaten duten, begira, hemen bakarrik haurretaz ari gara hitz egiten. Orduan bakarrik haurrei zuzenean afektatzen dieten gauzak sartu prozedimendu horretan. Orduan ez hasi esaten nola banantu behar dituzuen, kontu korrontean daukezuen dirua edo kotxean nor geratzen dan. Hau da, ezkontzaren kasuan izango litzakeena, garantziaren likidazioa. Orduan badare epaitegi batzuek non esaten duten gauza horiek ezin dira prozedimendu honetan sartu. Orduan, prozedimendu judizialetik kanpo erabaki beharko lirateke. Aldiz, ezkontzaren kasuan dibortziatzen bagera edo separatzen bagera, legez aurreikusia dago, ezkontzaren gaietako bat dela ondarea amankomuna nola banatu, eta hori sartu dezakegu prozedimenduan bertan. Baina horretaz aparte gero seme-alabekiko dauden erabaki beharreko kontuak berdinak dira, erabakitzeko modua berdina da, eta emaitza ezkonduta egon edo ez, berdina izan beharko litzateke. Aldiz, ezkonduak baldin bagaude, izapide administratiboa izan partez, aukera dugu epaitegira joateko, edo gaur egun, orain dela gutxi onartutako berrikizun bat da notaritzara joan gaitezkeela. Hau da, notaritzan dibortziatu gaitezke seme-alabarik ez baldin badago, adin txikia ez den seme-alabarik ez baldin badago, eta ados baldin badago, hau noski. Claro, erregistrorik ez baldin badago, demostratu beharko dugu nolabait, erroldarekin edo dena delakoa. Orduan, bide asko dago, elkarbizitza hori frogatu ahal izateko. Gaur egun ezkondu edo egitatezko bikote bihurtu, galdetzen badidazu zer komeni zait gehiago, nik esango dizut, berdin zaizu, erosoena zaizuna. Aurreko auzi hor ikusi, legeak ez du intzestua inondik inora aipatzen izen horrekin edo intzestuaren definizioarekin, bai? Intzestua zer dan, hiztegiak definitzen du, eta da, intzestuak zer esaten du. Intzestua dago baldin eta, elkarrekin ezkondu ezin diren pertsonek, harreman sexuala mantentzen badute. Bale? Orduan, horrek zer esan nahi du? Seme bat, eta bere ama, ama eta semea ezin dira elkarrekin ezkondu. Lerro zuzenekoak direlako. Nola ezin diren ezkondu, bien arteko harreman sexuala inzestoa izango litzake. Hiztegiak hori esaten digulako, legeak ez du definitzen inzestoa. Osaba eta iloba ezin dira ezkondu. Horrek esan nahi du, bien arteko harremana inzestoa izango litzakeela. Egitatezko bikote bihurtu daitezke esan dugunez. Ezkondu ez, nola ezin diren ezkondu, inzestoa izango litzake harreman hori. Legeak ez du debekatzen. Aspaldi bai, baina badira hamarkada batzuk ja inzestoa, ez dela arautzen, bakarrik egiten dena da esan nortzuk ezkondu daitezkeen eta nortzuk ez, eta orduan hiztegiaren definizioaren arabera ezkondu ezin daitezkeenak intzestoan, harreman sexuala mantentzen badute, intzestoan eroriko lirateke, eta gerora, harreman sexual hori sortzen bada, debekatua ez dago, baina claro, aita eta alaba harreman edo anai arrebek harreman sexuala askatasunez mantendu nahi badute, hori ez da delitu. Gero bakoitzak izango du bere iritzi propioa, pertsonala, morala, horretan ez da sartzen legea, ez da delitu. Baina, borondatez egiten badute, nik pertsonalki ezagutzen dut, kasu bat, non hiruak gizonak, baina gerta liteke hiruak emakume izatea, edo bat emakumea, bi gizon, gizon bat bi emakume, berdin zait, eta elkarrekin bizi nahi dugula. Hori inondik inola ez dago debekatua, barkatu, baina ezingo genuke ezkondu. Hiru horietatik bi, bai, baina hirugarrena geratuko litzake pixka bat kolgatua. Eta halako batean, tranparen batengatik edo lortzen badugu lehenengo batekin ezkondu eta, dibortziatu gabe berriro bestearekin ezkontzea, legeak hori zigortzen du, poligamia delitu bezala. Zigorra izango litzake, hau da, ez da arautzen zerbait egingarri bezala, eta gainera zigortu egiten da, zeren suposatzen da horrek, gizartea kaltetzen duela, hori suposatzen du behintzat legegileak. Eta aurrez ezkonduta egon da, berriro ezkontzen dana, aurreko ezkontza deuseztu gabe, edo deuseztu edo dibortziatu gabe, berriro ezkontzen bada, 6 eta 12 hilabete bitarteko kartzela zigorra eramango luke. Poligamia delitua burutu delako, eta gainera bigarren ezkontza deusezta izango litzake, deusezteko, prozedimendua irekiko litzake. Bigarren ezkontza hori ahalbidetzen duen funtzionaria edo apaiza, adibidez, jakinda aurrez ezkonduta zeudela, berriro ezkontzea ahalbidetzen badizu, berak ere delitua burutzen du eta honek jasoko duen zigorra astunagoa da. Zeren, claro, zuk delitu bat burutu duzu, baina, bueno, zu ez zea autoridade publikoa eta ez daukazu hainbesteko erantzukizuna. Baina eman ezin den ezkontza hori baimentzen duen autoridadeak 6 hilabete eta 24 hilabete bitarteko kartzela zigorra eramango luke. Hau da, bikoitzara iritsi daiteke. Onartu nahi badugu hiru pertsona ezkondu behar direla, elkarrekin hiruak aldi berean, horrek behartzen gaitu gauzak askoz gehiago aldatzera, zeren adibidez erantza ekonomikoa nola afektatzen da. Zer izango litzake ganantzeretan, hiruak egon behar gera ganantzeretan, baina edo bi egon daitezke ganantzeretan eta bestea aparte geratu banantze eraintzan. Zer gertatzen da bietako bat dibortziatu nahi bada eta beste biak ez? Zer gertatzen da hiruetako batek seme baldin badu, edo adopzioaren kasuan batek adoptatu dezake edo bik adoptatu dezake hirugarrenaren onespenarik gabe? Gauza asko aldatu behar dira, hori onartzeko, seguro, pentsatzen denbora gehiago ematen badugu, askoz gauza gehiago eta sakonagoak aurkituko ditugu aldatu beharko liratekenak, eta horietan ados jartzea oso, oso, oso zaila izango litzateke. Oso zaila egin zaigu ados jartzea sexu bereko bi pertsona ezkondu daitezela, eta horrek ez du beste ezer aldatzen. Pentsa ezazu hiru pertsona ezkontzeko aldatu behar den hori guztia horren gainean zelako adostasuna lortu behar dugu. Eta gaur egun hirukoteak estableak, esan nahi dut egonkorrak, zeren hirukoteek gau bateko abentura bezala, egon daitezke, hori, horretan ez naiz sartzen, baina, hirukote egonkor bezala ez da hain fenomeno hedatua, ez da hain egitate hedatua gizartean, iritzi komun bat egoteko. Arautu direnean, sexu bereko pertsonen, bikoteak, gizartean bazegoen iritzi gehieneko baten iritzia horren aldekoa, baina hirukoteen inguruan tabu bezala daukagu ere. Etorkizunean arautuko da halakorik eta onartuko da, epe laburrean ez dut uste, aholkatuko nuke ezkondu behar direnek, argi izatea oso erabaki garrantzitsua dela, ondorio ekonomiko oso garrantzitsuak, dituela, eta ezkondu baino lehen aholkua bila dezatela. Oso garrantzitsua da abokatuarengana jotzea aholku bila aurrez, eta ez ondoren. Ondoren ja beranduegi.